Kaixo nere supertxiki eta superfamilia, zer modu zaudete? Oso pozik nago, laister, iraia datorrelako eta lagundu zaitzakete nere supertailerrekin eta nere zerbitzuekin. Zer da oso importanteena, etengabe formakuntzan nabilela. 15 egunero, 4 orduko formakuntza jasotzen dut, mentalidadean lan egiteko, baita ere hilabetean behin aurrentzako PNL, hau da coach, lanak indartzen ditut, eta baita ere ari naiz justo beste formakuntza bat egiten, eta ikasten ere beste erraminta batzuk oztopo guztiak gainditzeko. Begira, gaur hemen nabil eta esate dizuet oso importantea dela, bai, etengabe berritzea. Arazo berriei aurre egiteko, bai, zuek ere. Beraz, ez galdu nere online tailerra abuztuaren 26an. Irrikita nago zuekin egoteko.